Ba, esango dugu gaurko ikastaro honetan, nire kasuan, saiatu naizela kasu baten azterketa egiten mugazgaindiko lankidetza instituzionala aztertzari begira. Bai, nire kasuan, bueno, hilabete batzuk, egon naiz Bordeleko Unibertsitatean, ikerketa egonaldi bat egiten, eta hor interes berezia sortu dit mugazgaindiko lankidetza instituzional horri begira, Akitania Berria, Euskadi eta Nafarroaren arteko Oroskualdea jokatu dezakeen papera. Egia da ez dela gai erresa, ez da gai erresa, seguramente, ba, lehenik eta behin ertz tekniko eta juridiko asko dituelako, jendeari urrutikoak egiten altzaizkionak. Ez da erresa ere, maila batean, Europar integrazio prozesuaren marko horretan kokatzen delako, eta, bueno, pues, badakigu ere horrek baditula kritika lerro oso potolo batzuk abiatuta, eta ez da gai erresa, batez ere, bueno, pues gaur hemen bildu garen guztiok izan dezakegun interesari dagokionez, ez? Euskal komunitate, euskal herri artikulatzeari begira, ba maila batean Euskal Herria zaragoko lurraldeak ere artikulatzen dituelako, ez? Nire kasuan saiatu naizen egiten izan da azterketa bat. Azterketa bat seguramente bai ez erantzun dikotomikoan erantzun erresik ez duena. Orduan alde horretatik nik uste interesantea izan daitekela dispositibo instituzional horrek eskaini ditzazken aukerak aztertzea. Bai? Eta hor seguramente aurkitu gaitezke elementu interesante batzuekin, ze punturaino jakinda Euroskualdearen egintizun nagusietako bat dela egitasmo ezberdinak finantziatzea, ba, gauza interesgarri batzuk, ba, seguramente egitasmo horietako askok balio dezaketelako euskal komunitate hori egituratzari begira, baina beti ere perspektibatik galdu gabe, ba bueno, ba ditula zailtasun batzuk eta handikap batzuk, ez? Alde horretatik, bueno, nik uste itzailearen bukaran azpimarratu dut bueno, ba aurten bertan martxan jarri den dispositibo instituzional bat dela mendebaldeko eremu funtzionala, nolabait kokatzen dena, ba Europar integrazio prozesu horren baitan zehazki ibiltzen duna euskal lurraldeak, gehi, bueno, Zuberoaren ekialdera gelditzen den baiaratxo bat, Baretuseko baiara, zeinak ere gaitasun batzuk badituen ba, Euskal Herria egituratu detzazkeen proiektua finantziatzeko, ez. Orduan, laburbilduz hori da egin nahi izan dudana, pixkat aztertzea hori, beti ere, ba, esan dakoa, euskal komunitate hori egituratzari begira, egin dezakeen ekarpena aztertzeko.